Mundu injustu batean bizi gara, baina badira giza eskubideen urraketak salatzen dituzten pertsona konprometituak. Garapenerako gobernuz kanpoko erakundeei esker, hainbat oinarrizko giza eskubide bermatzen dira. Osasuna, azpiegiturak, hezkuntza eta emakume zein gizonek eskubide berberak izatea. Larrialdi egoeratan esku hartzen dute, hala nola uholdeak, urakanak, lurrikarak eta gatazkak gertatzen direnean. Gure ingurune hurbila eta garapen eredua eraldatzeko ere egiten dute lan. Boluntarioak eta justizia sozialarekin konpromisoa duten pertsonak erakundeen oinarria dira. Voluntaritzak eta elkartasunak gure gizartea hezur mamitzen dute. Herrialde pobretuetan lan egiten duten kooperanteak dira Euskadiren aurpegi onenak kanpoan. Baldintza zailetan ari dira lanean, testuinguru ezegonkor eta ez seguruetan. Hegoaldeko erakundeak eta bertako jendea gure bidelagunak dira, eta euren beharrizanak eta lehentasunak zehazten dituzte. Erakundeetako teknikariek, konpromiso pertsonal eta profesionalean oinarrituta, bete-betean egiten dute lan, beren kualifikazio handiari esker. 30 urteek aztarna utzi dute. Erakundeek, voluntarioek, kooperanteek eta teknikariek bide eredugarria egin duzue euskal gizartearentzat. Eskerrik asko egokitu zaigun mundu hau hobetzeko eginiko ahaleginagatik. Zorionak!